Ume bate beste bati, muskerra sartu nahi diola belarritik, eta kontu gut. Hori da, zaiz zergatik, batzutan liburutan, 11 gauza idazte dituzu, baina gero, batzutan nabarmendu. Eta hau da, nabarmenduena. Horretik liburu abogakoakena itzulpen ia guztietan, azalian beti jarri dute muskerra. Muskerra iztea hori zera. Pozik, gaur berriro argazkia errepikatuko duzu. Bai, pozik etorri naiz, Barcelonatik honean jo, pozik etorri naiz, 43 urte eramakizkin Barcelonatik. Baina aste askoa zea. Bai, aste askoa naiz. Eta argazki honekin asko identifikatzen zea, eta obabarekin, eta... Nik enekin ez zer da, liburu nire aizpak erregalatu zian, eta esan da, hau dana guatzen hau. Eta behako babako literan esatzen gaina, egia horraztu nola arraztu ziren da oso, egia tente-tentiak iratera eta da, argazkin. Eta ni hori guatzen nahi. Guatzen zea. Paseo bat emango dugu denok elkarrekin. 2 kilometro inguruko paseo bat. Zanoke, Ernilloko inguru guzti hontan, kultura esate joan horren barruan, halako zoru bat, halako lur bat, oinarri bat izan dugu. Eta oinarri hori izan da ahozko tasuna, esate zaio. Ahozko tradizioa. Gu gauz asko irakurri aurretik ikasi ditugu. Ahozko tasunari dagokionez, inguru honek, eta justu herri honek, halako altxor bat izan du, halako balio izugarreko jende bat izan du. Eta guztien artean, ez dago zalantzaik, ahozko tasunaren mundu horretan, elizegitarrak nabarmendu dira. Elizegitarrak esan nahi eta pilorrota. Bersoleria segura asko, gerra hurrian, edo, lehenko mendian zo asko izan dan, bersolerik ondienetakoa. Baina, nahi bezuek ilasatia, nik pilorrota beha, baino nahiago izan dut, bere alaba, Mikela Elizegi, eta Mikela Elizegik, nik uste bere aitaren doai bera zula, gertatze zana, eta Andriak oso ondo dakizue, Andria zala. Eta Andria gara hartan izatea, benetan, preso egoteko modua zala. Nonbait etorri zaio, Andre bat, eta esan dio, konfesiora etorri zaio, konfesatzea, esan dio, aita, izan ote diteken eretzat barkazioik, konfesariak, beste bat hori duzela, erantzun zion, zergatik egin diazu galde hori, jauna, diotau zeren sorgina nahi zan. Sorgina? Bai jauna, hala ere, egin dituzun bekatuko zila barkatuko dizkitzu, esate jo paisa, jaunak, ongi damuturik beragana bihurtzen bazera, ez du alabaina nahi, pekatariak altzia baizik eta beragana bihurtzea. Orduan, esateko, atozea, esateko, aizu edo esan beharren esatzen, aizu, sorgin izan zean bitartean, ito aldezu aurrik, ez jauna. Egin dezu kalterik belletan edo ardiletan, ez jauna. Egin dituzu ukendu edo gauz itxuzu den batzuen sakramentuekin, egin dituzu bilduera edo batzarre gaiztuak hartarako etxai galgarriak sinalatu dizen lekuan, demonioak, noskidete aurruak. Belaunbikatu zarete beraren aurrian eta honratu duzue jainkotzat, ez jauna. Aizu, nola diozu sorgina zehala? Jauna, egun batean azarretu nintzen ere zuiarekin da esan zidan, sorgina? Sorgina? Hemen garaian, hemen gertatu zen apustu ikaragarri dramatikoa. Eta izan zen Lizarrako Manuel, kogatzen ez, eta Aginazpiko Eusebio, hori be. Eta hemengo bizimoduan, oain dela 50 urte arte, apustu bat zen hemen gai nagusi bat. Eta horren inguruan, ze mugitzen zen bat, irua noski. Eta pozare bai, eta dramare bai, eta dana mugitzen zen.